Kaixo, eguerdion, Joseba Ari naiz, eta etorri gara Urkabustaizko hortu ekologikoetara. Izarra herrian daude kokatuta eta eskatu didate azaltzeko, ba, nola sortu ziren eta nola funtzionatzen dugun, zer ekoizten dugun eta horretaz saiatuko gara. Ba, aurten bete dira 10 urte proiektu hasi zenetik, taldetxo batek bultzatu zuelako, hain zuzen, eta udalean eskatu zuen, ba, martxa jartzeko hortu ekologikoen proiektua. Norberak, ba, janari osasuntsuak jateko aukera izanteko, landaren zikloa eta lurrarekiko lotura, ba, lantzeko, eta horrekin batera, ba, nekazaritza ekologikoa balorean eta indartzeko urte zurte. Udalak ematen ditu oinarrizko zerbitzuak, han daukagu kaseta bat atxur eta herramienta eta baurestatzeko erregarioak eta behar duguna. Hor ikusten duzuenez, satza ekarri dute, simaurra ekarri dute joan den astean. Eta hor daukagu ura. Ura kloratu gabea da, herriko depositoan goian dago, eta gainezka egiten duenean, sobrantea dagoenean, hodi batetik jaisten da eta errekarazi joan, eta orduan hor, bypass bat ba, eginda, hortxe bertan, eta betetzen dira depositoak. Orduan, normalean ez dugu ur faltarik izan, udan ere ez. Lehenengo urteak gogorrak izan ziren, ze zailetan zeuden harriak, bueno, denetarik. Orduan, martxan jartzea benetan gogorra izan zen, baina ondo ematen zuen. Ba, porrua, tipulak eta bar, lehenengo urtean, sinisten ez zutenek ere harrituta geratu ziren emaitzekin. Eta horrela hasi izan, eta gero ja jendea apurka-apurka apuntatzen doa. Parzelak libre geratzen diren unean, edozein sartu daiteke. Datorren urtean ere, jende berria sartuko da. Hemen orain txebertan daude 15 lur zail, 50 metro ingurukoak edo. Apuntatzen da denetariko jendea, jende gazte asko, probatzeko edo. Ni naz jubilatu bakarra, eta bueno, ba, batzuk irauten dute, eta beste batzuk ez. Denbora faltagati bat ez hemen, hortuak denbora behar du, eta danak ez daukate denbora jarraitzeko. Ba, ari gara prestatzen udaberrirako. Pizka bedarrak endu, landu, olako lanetan ari gara. Prestaketa lanetan batez ere. Oso giro ona dago, eta bata besteari, ba, bat emato porretan doanean besteak urestatzen dio, edo euria egin behar badu norbaitek ba, estaltzen dio plastikoarekin urrengo egunean giroa hobea izan dadin. Oso giro jatorra dago eta ondo konpontzen gara gure artean. Eta, ba, kuriositate moduan, azalduko dizuet hasi batzuk eta nik neuk landu eta erein eta gero landatzen ditut. Hemen daukazue adibidez, ba, tipula baten lorea, hemen hasiak, eta hasi horietatik, horiek irailean jarri genituen, daia sortu dira landareak. Eta oraintxe bertan da sasoia landatzeko, eta gero aterako dira fruituak, hemen dauzkazue fruituak. Hemen daukazue prozesu osoa, kasualidadez suertatzen da orain hori egokia dela ikusteko. Hemen dauzkazue tomate hasi batzuk, aretsabaletakoak, patata bat, hemen babarrun berezi batzuk. Hemen meloia, kuriositatez iaz jarri genuen da oso gozoak atera ziren txikiak, baina gozoak, eta aurten bertako hasia jarriko dugu. Hemen ere bai fabada bat, hau oso kuriosoa da, ze 20 urte kongelatuta egon eta gero, iaz erein eta primeran irten ziren. Eta hemen loreak ere, hau da zinia bat, margarita moduko bat jartzen duguna ba, loreak eta insektoak eta erakartzeko, hau eta jeteak, tomate tartean ipintzeko, hau letxuga klase ezberdinak, hau zilantroa, zerbak, eta hau porruazia. Ba, zergatik lantzen ditu da nire hasi propioak, balde batetik, zenbait gauzatan, landareak berak ekartzen du gaitza, ekartzen du harra, eta alperri galtzen dira letxuga batzuk. Orduan, ba, bertan ipini ezkero, alde batetik sendoago daude, ohituratua daude hemengo klimara, eta ondo etortzen dira gainera. Orduan, eta oso polita delako ikustea, hasia bota, sortzen hasi, hasi, atara, landatu eta jan. Hori horrek ez dauka preziorik. Bueno, ba, ezagutu duzue Urkabustaizko hortu ekologikoen proiektua. Hemen ibiltzen gara txurrari jotzen eta barazkiak ateratzen guk geurea jateko. Horrelako ba, gustorik ez dau gaur egunean, norberak berea jatea baino.
Eta animatzen zaituzte, ba, zuek ere, lur zaditxo bat hartu, erein, landatu, eta animatzen bazarete, zuen hasi propioak ere jaso eta ereite. Eskerrik asko. Agur, tokaio!